Udako ikastaroen barruan, Ilargi elkartetik eta Bizipusa elkartetik heriotzaren pedagogian sakontzeko ikastaroa antolatu dugu. Sinistuta gaude gazteak eta aurrek badutela heriotzaren aurrean kokatzeko baliabideak, berezko baliabideak, baina horiek aktibatu egin behar direla, gizarte honek heriotzaren aurrean sortzen duen tabuaren eraginez, ezta? Tabu horrek uzten gaitu ez gauza, eta orduan aurrak eta gazteak hobeto kokatzeko heriotzaren aurrean eta bizitzaren aurrean, azkenean bizitza osotasunez hartzeko gaia da. Irakasleak eta aisialdian dabiltzan eragileak eta haur eta gazteekin lan egiten duten eragile guztiak eta langile guztiak interesak izango lukete ikastaro hau egiteko, ezta? Ze bada gai bat denontzako dena. Heriotzaren pedagogian sakonduz, aurten eskaini nahi dugu adin ezberdinentzako baliabideak eskainiko dituzten pertsonak. Eta horretarako deitu ditugu esperientzia duten pertsonak, horretan ibili direnak, eta izango dugu haur hezkuntzarako materialak eskainiaz Naroa Martinez, lehen hezkuntzarako Nekane Martiarena, Aisialdetik, DBH-erako Ainhoa Muñoz izango dugu gurekin, eta batxilergokoentzako materiala eskaintzeko Bakarne Mendiola. Gonbidatu nahi zaituztegu Miramar Jauregira, gai honi buruz hitz egiteko, elkarrekin ikasteko, eta uste dugu topaketa ederra izango dugula.